Alexiko, ongit horri. Bai. Zelan gabiz? Oso ondo. Osasun atletik eta ondo? Osasun atletik ondo, nire gertuko jentean ganbakarreteko lagun bennon bere osaba bat galdu dauena, 26 urteko gixona kasu honetan, hain zuzen ere. Eta bestetik, egoera honen aurrean, apur eta harrituta, ez? Emoten dau, Hollywoodeko filma bateko gidoi baten barruen gadozela, ez? Neuke espero inondik inola olako egoerarik hemen ikutuko eskun ikuri, ez? Baina, alaz dagoz gauzak. Zelan bizi dozu? Ardura gazurten zara kalera, zelan baita esatearen bildurre dekozu, virus harrapatzeari, dano pasa beharko dugun zeu zer dala uste dozu? Nik ez dekot inongo mesfidantzarik, normala da. Nire kasuan 18 urte dekodaz, sasoitxu ikusten zara, eta ez dekot inongo beldurrik. Desberdina da, 60 urte baldin badakosuz, 70 edo 80. Hor alde handia dago, orduen, ni neuk ez dekot inongo mesfidantzarik, inongo beldurrik nola baita esateko, baina bai kezka handi edo ardurea eta mine sentituten dut, ikustean balako geusek egin entzuten dozu zenen, ez dakit zaharregoitxan Gasteizen hil dire honen beste, aurreko baten irakurrena bada jozen be 33, ez dakit 35, ez da dinozu, zen pena, ez? Gu beste belaunaldi batekoa gara bai, baina zahar guzti hauek ere gazteak izan direz, umeak izan direz, pertsonak direz, gizon emakume hauek, andrasko hauek batez ere, ez zelango mine moten dozten, holan hiltzen da bizela eta ezin dela ezebez egin, bere momentu ere zirela egon olako respiradorerik, ez da gizela, orduan horrek, nolabait emote ozte, pena, mine, eta dinosu jode, gu Nepalen ginela Everesteko bekanpalekuan, eta Tibet bertan dago, Txinako hiri honetan pandemia hau sortu zen hiri horretatik nahiko gertu, eta gu, 5.000 metrotara egon da, bekanpaleku baten heltzen jaku zen albisteak eta hori, da gure artean berba egiten gendun, esaten gendun, ikusiko zu, zelan gure bueltan Euskal Herrian horrela gongo gara hemen, eta konfinauta gongo garela, eta ez da gizer, eta berba guiek botaten gendu zen. Eta gatoz hona, bueltau ginen gu martxoa 5, eta hasi zen historia dana, ez dakit 15-erako edo horrela, handik eta horret eta 10 bat egunetara, segiduen izin zen, eta esaten gendun, gaur dagune ez dago zela ez da maskarillarik ez ezer, eta guk ja aurre ikusten gendun hori, eta dinogu, gure agintari eta orokorrean zelan ez dire kapaz izin, ez? Horregaz ondoriotaten dugun, norberari espadotxo afetetan zuzenean, ez dozkula ezer ardure, hori argi eta garbi dago, ez? Baina, horrela dago. Zuri zelan ere egin dutzu? Esan nahi dut, dano dakigurako, zenba gustatzen jatzun zuri, arata hona ibiltea. Zure agenda, han hueko bat topatei ezinezkoa da. Eta etxean egon behar hori, zelan daroazu? Oso ondo. Nik oso ondo, benetan, nintzako bardin izan da, eta onura bat nintzako, ez? Tristea da, ez? Aurreko galderari erantzuna, eta gero horrela, eta barreitea izan da, ez? Barrezka bezala, baina nintzako onura bat izan da, nik bidai pilo bat eukingo nituen, hau da, martxoan 5 heldu gintzezan hona, eta martxoaren 5-etik ekainan 15-16 arte, bidai pilo bat, Hungria, Bulgaria, Frantzia iparraldetik, Alemania, Italiara 3-4 bidai ditun baita, estatu osotik, Euskal Herritik hemen orduan ibiliko nintzen, kriston dantzan, eta betiko lez gara hu gabe. Eta noski nintzako behatatzen dut denporea, ez? Baina, egoera honek azkenean, balastatu arazi indozt, eta balastatuagaz batera, usnatu, pentsau, etxean egoteagaz batera, esan dut, gu azkenean mendizale profesionalak edo kako txartean ez dakit non kokatuten garen, azkenean gu bizi gara, diru laguntzatatik, hitzaldietatik, eta nolabait azkenean sobrebidu behar hau gizarte honen aurrean ez da erreza. Orduan, dana gelitu da, eta gelituagaz batera, azkenean atara behar dugu gure honena. Eta gabiltza liburu barri bategaz barkatu, filma berri bateko izten baita ere. Orduen, proiektu guzti horietan, lan egiten, lan oso gogotsu, motivazio askogaz, eta ikusten biharamunean zer egonkote danez. Azkenean, azaro arte, edo urtean bukara arte, edo datorren urtera arte, agian geldi egon behar garela, edo nire ustez, niteko teoria da ez dut uste txartogoa zenik,
holan kanpora, hau da, Europatik kanpo edo gu hiltzen gara tokietatik eta horrela, ezin izango garela joan datorren urteretara arte, eta nire ustez, pentsau behar dugu gizarte bezala, orain ze ondo ibili garen orokorrean, empatiagaz, ez da azkenean guk hartu, eta venga, orain joango naz, Madagaskarrera edo joango naz, Ego Amerikotako, da azkenean zuk gaitza eroan ezkero eta horrela, segun zein herrialdetara joan ezkero, orduan empati puntu hori faltetan jaku gizartean esango nuke aurrerapen teknologikoagaz eta gaur egungo bizi erritmoagaz batera nire ustez galtzen ari gara nolabait Euskal Herrian herritartasun esentzia hori eta batez ere, giusesko nire ustez txarrera dijoaztez teknologikoki evoluzio gorakada dijoan evoluzio hau teknologikoagaz eta gaur egunerokatasun honetan, ez? Gero eta individualista hoak igual, ez? Bai, zentzun askotan, orduen honegaz gurutzut ezan, nire ustez, hori, neuk egin duten bezala, behinbeko gendun, ez? Jesarri, hausnartu, pentseu, atara gure horrena, eta gizarteari begirez zer aldotzegun bueltan emon, ez? Hori behinbeko genduke orduen, nire ustez, ezin izango dugu bidaiatu datorren urte deterdien, baina ni neuk ez dekot inongo nolabait beharrik edo beharri izan azke joan azmendila hau edo honen eskarmentu bila, ez azkenean ni proiektueteko da zemen, de hecho orain ja deseskalada honen barruen sartuta gagozarin jazten gara jamendire joaten, eskalatzera eta bar, orduen, dinozu, erronka markatzen doaz edo zein tokitan, egunerokatzen, ingo tau, orduen, ni neuk naturagaz gozatuteko ez deko zetan urten beharrik. Zu ohituta zauzalez, egin baten behintzat, espazio txikietan eta denpora luzez egotera, adibidez, mendian zauzenean, kanpamentuan zauzenean, hor, eguraldi lehio bat zabaldu arte, han egon beharra dau, igluetan egotera ohituta zauzie. Horrek balio izan dutzu ezetarako? Leku itxi baten denporaren zain egon behar horrek? Bai, psikologikoki asko be prestatuago zela, baina nire ustez, zenbait, ez gu bakarri mendizaleak, nire ustez gizartean ere jente asko dago, ez jankintasun handiagaz bizitzen garenok, guk ez dugu inongo soldata fijorik, ez dakigu datorren urtean edo aurten fizikoki erantzungo dugun, edo kapaz izango garaen antolatu egiteko urrengo espeizio bat, eta gu bezala jente asko dago. Adibidez, zinema munduen, antzesleen munduen teknikariak, soinu teknikariak, ez dakit, nire ustez jente asko dago, ez baldin badago bolorik, ez baldin badago kontzerturik, ez baldin badago hau, ez baldin badago diskarik ataten, ordu ni bezala jente asko bizi da, esku batekin aurretik beste bat ostetik, orduen azkenean hor gabiltzanok nitzako errezago da egoera oneri aurrea hartutea, ez? Gero noski guri inongo zelantzarik gabe, etxean egotearena, baina etxean interneta daikuzu, guk be kanpalekuetan satelite bidez interneteko konexioa deko, gu beti gabe zela burrukan, orain honetan ere etxean bai horako pintxo bat dekot, eta mekagoen zo bialtzeko transfer bat 500 megabaitekin hor borrokan ibili behar zara, hori da, ordutegian asmatuten, osta, bederatzetan ezin, 10etan ez, eta azkenean gaueko ordu bietan, transfer bat bialtzen aberia ez dagoen hainbesteko jenderik konektauta, ez? Azkenean gizartu oso bat konektauta. Gitxienez beste baliabide batzu dauz, porque Nangako dokumentaren ikusi nahuen, zuen denpora pasazala animaliak asmatzea. Bai. Ikusi makusi. Horrela ibiltzen gara. Baina etxean, azkenean argindarra dekozu, urberoa dekozu, janaria, ez dakit, hasierako egunetan izan zen aletze, ez? Komuniko, papaila falta, hau falta, ez? Gauza asko faltatzen dire supermerkatutan, ja, purtsu eta horrekatu da kontsumo hori gitxi gora bera uste dute 1,8 igo dela, ez banaz erratuten, orduen agian, ez dakit, hasierako momentu edo gun horietako lehenengo gizarteko estanda hori nola bai eta purtsu eta ja baretu da, eta gu geu ez gara izin dinetzut nik errespetuz, agian erosketak astean behin, eta guantau, eta lasai egon, eta jakin egotea, garrantzitsua da, baina hori norberan giharrik eta indartsuena ez da hau edo hankak edo ez, hemen dekogu, orduan
horrekin hobeto da. Pentsatzea, eta ni batzutan ere, kristonak atzak egiten ditut, eta batzutan oso impulsiboa naz, baina saiatutan naz ja 38 urtegaz, eta egunez egun, jesarri, hartu denporea, pentseu, eta bai intuizioagaz jokatuten dutela noski, asko guztetan eta, arrasaitu aurretik intuizioa dakartzan, azkenengoko pausu horiek eta bar, baina intuizioarekin, hau bai, hemen ez. Zer dinotzu zure intuizioak? Ze aldatuko da, ze ikasiko dugu honetatik, edo emetik urte batzutara, edo hilabete batzutara bardin ibiliko gara? Bai, nik ez dut uste ikasiko dugunik ezer. Argi ikusi da, gaitz hau ez, erderaz esan da ez, pandemia, ez dakit euskara esan da, ez, gaitz hau COVID-19-aren gaitz hau honek hasi egin da argi eta garbi hiri nausietan ez, non populazio asko dago zen hirietan, batez ere, nire ustez da inflexio puntu bat izin behar zen, adituek esaten dute zikloa direla, zizor ziklikoa lau bat urtero dagoela olako gaitz bat, eta torriko direzela gehiago. Eta ikusten dugu, natura dago guzen baliabideak eta errekursua danak ez direzela mugagabeak, azkenean gago ziklo baten non erregai fosilak ez, hortxe dago zela, gaur egungo dekogun teknologiagaz eta eguzkindarraz, eta gizar, nire ustez osatu beharko gendun barkatu beste gizarte mota bat ez, gaztei, batez ere nire ustez gazteengan dago etorkizuna, ez, nahiz eta agintariak edo dirudunek eta hor dago zen, baina azkenean akzio txiki asko alda dezaketela munduan iklaru dekot. Horretarako motivazio behar da, horretarako lana egin behar da, hemen sorteaz dago bakarrik, sorteaz dator bakarrik, barkatu, sortea dator lanaren truke, lan gogorraren truke, orduan, ni bueltauko nintzen, adibidez gaur egunero itxe egiten dut, bai Pakistanekin, Nepalekin, zenbait herrialdekin, zelandan beraien egoera, goizero itxatatu duten dozti Asiatik, lau ordu gitxiago direlako, eta gabaz be berandura arte, Ego Amerikatin, eta bar, berbaiten zai bat edo 5 ordu gehitxo direlako, orduen, bialtzen dozti zarrazkiak, ikusten dut mundutik zer dagoen, eta joera dago batez ere, adibidez, Nepaleko herrien dago 17 milioi biztale, 3 milioi pasada kokatuten dire kamandu handien, eta zer egin da, joera hori, danak lehen nahi dute konpetitu beraien artean, beraien seme-alabak eskola honetan etorri dezaten, ikasri dezaten, danak iriran erosotasunera, bertan deko zuz aukera gehiago, baina azkenean gabiz galtzen hori gure persezioa naturarekiko, gizartarekiko, eta danak nahi dute ahaztu eta atzean utzi beraien txikitako oroitzapenak Nepalen kasuan, nire baiaran, galdute, 4.000 metotara, 3.000 metotara, kotxe bat deko 5 egun oinezean eta ez dagoena ezer, eta orain danak dabiz, iritik urten da, beraien herrietara, ezin dute mantendu beraien soldatak, etxeak, eta ez dakiz zer, alokairuak, eta dabiz barrirobe buelta hori egiten. Nire ustez hemen egin beharko zan, egin beharko ziren lehengo bazerriek, zirela azkenean fabrika txikitsuek, zagar garaia, zagarrak goten ziren, ekoizten zagardue, gero baratzan, hortuko lan guztiek, eta nolabait hori egin beharko gendun, eta nik herri batzutan eta lan mugitzen nazena, bai ikusten dut dolan basarri batzuk, ekoizle txikitsu batzuk, orduen horrela atzeratu eta zaila da noski, zendenak nahi dugu, venga, gure 7 lan orduek egin, edo etzetik lan egin da ez dakiz zer, baina karo, honek ez dago emoten, azkenean oraintxe momentu 7 milioi biztanle gaude gure planetan, eta datozen 20 urtetarako 9.000 milioi persona izango gara, orduan izu, ez dugu emoten, azkenean elikadura aldetik ere aldatu beharra dago zela gauzak, azkenean danak oainan beste okelakin, nire ustez beste gauzak egin behar direz, baina hau ezin da gelditu, ninaz lehena kotxe bat hartzen dutela ez dakiz ebeia egiteko eta aldoaz gidatu 5 ordu, joan etorri hori egiteko, eta bakarrik eta gelitzenaz bertako batekin, orduen danak hausnartu beharra deko gule, nik urtean zehar 10, 15 edo 20 biderrez egiten dute goizeko lehenengoko gazkin hartu, Barcelona zi Madrid, da jurdirako hemen Bilbon nago, orduen gauza horiek nolabait ekidin beharra dugu zela. Gizarte bezala nik ez dut uste ezer
onik atarako dugunik emetik, naz oso pesimista zentzun horretan, porque atoan ez duten dugu zen geusek, eta adibide gizatzat jartzen dutzut, danak txaloka urtetan garela Garrastiko 8etan, baina gero ni banaz jabea hori lokalana eta bestena, eta bueno, nahi dot nira lokairua jasotzea, ez dekot empatiarik gauzekiko, edo baldin banago balkoien eta ikusten dut ume bat bere aitarekin edo amarekin urtetan toketan ez jakon orduen, atzetik hartuko dut eta telefonoa deituko dut municipalei, dortzainan esan ez, urten dela persona bat, ez da ez dakiz zer, eta uste dut, orduan, bakotzak indezala berea, ez? Orduan horret direz, adibidez gauzarik eta txarrenak. Gero ikusi dugu, zelan gure osasun zerbitzuak eta zerbitzu publikoak ez dute talkarik egin zerbitzu pribatuak egin, ez nolabait, ez puntu bat, maila gorenean erakutsi dozkue daudela, eta beti izaten da instituzioetatik eta zerbitzu privatizaziorako joera hori, tendentzia hori ja, esango nuke estatu mailan, ez banaz, ekiboketan, agian Adolfo Suarezen garaitik edo gerora, ez? Ustot, kamsa privatizatu zala ez bana biltzartu 1996 urtetik, orduztik ona badago tendentzia bat holan privatizazioa, baina holako krisi momentu baten inoiz ez duguna bizi, argi geratu da, funtzionatzen duna da zerbitzu publikoa, ez? Orduen, gauza on batzuk bai egongo direz, baina gizarte bezala adaltuko garela eta ez da izer, bai. Ikusten dut asko hausnartu dozula honen inguruan, zure iritzia osatuta daukazula, mendira apur bat ekarrita hau. Adibidez ikusiko doguz barriro alako jente hiladak, ez dakize 8.000-akora igoteko, ikusiko doguz barriro zabor mendiak. Noski bai ez, bitu, orain da momentu hon bat, Nepaleko turismo arlotik eta turismo saiatik barkatu eta Pakistaneko turismo saiatik baita ere, urte batez geldituteko, egoera honetan ez hasi beharrena erdizka ez da gizer, hartu urte oso bat, garbitu danak, diru ez hartu, nolabait premiau zamalarien ez, azkenean danetik dago, turismo lanean, agentziak, pilotuak, helikopteronak, ez dakizzer, jente asko, milaka pertsona dagoz, industria handi bat baita Nepalen edo Pakistanen, zenbait herrietan noski, hemen Euskal Herrian bezala, baina gelditu, geuzek ondo atondu, eta pentsau norantz guazen, zer egin behar dan, eta garbiketa lanetan hastea, zenbait mendietan. Normalean beti jotzen da bardinera, irudi hoieko lanak berezen da ez dakizzer, baina hori da izeberraren punta. Izeberraren puntan azpien dagoz geuz asko, nolabait ez direzenak esaten. Ez dago inengo regulaziorik, langilegian gan, ez dago inengo regulaziorik bertan dago zen parke nazionaletan, batzutan egiten direzolako legeak plastikon kontsumoa ez dakizen, baina gero ez da egiten ezer, orduen hori da Izeberraren punta, orduen danak nahi dugu, ni eskertiarra naz, eta nik naz gorrile, eta ni naz ez dakizer, edo ni naz eskurten, ni pentsatzen dut horrela, ni nazelako ona ez ni, edo ni amerikarra nazelako, edo ni nazelako, baina inor ez daki, eta ez da gelditzen pentsatzen, non zagozen toki baten oso delikaua dela, ekosistema oso delikaua dela, non 100.000 pertsona guarzena, eta non ezin zarela dutxatu, da egon behar bazara 10 egun dutxo gabe, bazago, karo, ur beroa zelan berotzen da ure, orain gehiago tendentzia dago erregai fosiletara eta horrela, baina bestelan rodendoen basoetara, joaten direz, lagileak, basoakan moztu, eta zuk dutxa alizateko, zuk jana alizateko, karo, ezken nire estomague bestearena baino garrantzitsuagoa da, orduan, karo, nik ez dut fastiauko, eta ez dut jarriko kolokan nik trekking honen puntar arte igotzea, da mendi honen goikaldera igotzeko, orduan, jode, berosiko da, segunero, 3-4 botella plastikoenak, eta edanean ez ditut plastiko botillak horiek nire petatan sartuko, etxiko ditut hemen botata domen, karo, nik ordaintzen duten alez, orduen, oso erreza esaten direzen geuzezko, baina gero jakin behar da benetan eta olakoak oso gitzi. Nik aurten behartu ditun, danak hartzea, nahi dozu ur mineral hartu, eramango dozu bueltan kamandure zure plastiko botillak. Eta enintzen jarri oso serio, baina datozen urteetan eta olakoak eta egiten baditut, ez do pasauko ez da bat. Azkenean, karo, zu kontsuma ez da gizer, orduan badinotzu da puntaren Izeberra. Baina gauza asko mamitxoago, askoz begarrantzitsuago dago, eta kalte ekologiko aldetik eta impactua zuzen
zuzenagoa da kartzana, ez? Orduak pasa genezake. Zer da zuretzako jaketa horretaz berbetan gabizen, eta uste zuk dekozula mendiaren beste ikuspegi bat, naturalagoa, romantikoagoa, zabalagoa. Zabalagoa agian edo gauza gehiago ikusi doa zelako. Zer da Katmandu? Venga, ezagutzen ez dugu nontzako edo Nepal. Ara iritsi eta zer da? Zuk ze ikusten duzuan? Nintzako herri berezi bat, non beti oparituten dut zuen irriparre bat, non jente azdeko maltxurkeri haundia, ez? Auzo konkretu batzutan eta turismoagaz zuzeneko kontaktua dekiena bagian bai, baina herri bat ederra, non ni beti gustora goten naz, aurki beteko da beresteko lehenengoko igoeraz, non pasante mata Martin Zabaleta beste zenbait euskal herritarrekin lagunduta bekanpaleku horretan, 50. urte urnan lehenengo beresteko igoera horretaz, eta nire ustez, oain dela 40 urte, oain dela 80 urtetatik ez, Arias Andres Espinosagaz azita eta bar, zenbait pertsona idagoz klabe gure Euskal Herriko historian, mendizaletasunari lotuta, baina lotura hori ez da soilik beraiengan pertsonola noski bultzatuta hau egiteko edo beste hori egiteko, ez? Nire ustez, herritartasun bezala eta jakitura hori, kulturalki ez, ezagutaraztea baita ere Euskal Herria, garrantzitsua da. Orduen gauza asko esan aldoguz horren inguruen, baina nitzako Nepal nolabait da, herri bat non asko irakurri dut, gure aurretik bertan ibilitakoak, orduen ikusi du argazki hau edo elkartzen esanbakotzan pasanten barekin, horrein dela 40 urte zelan egon ziren, etzo azkenengoko argazki pasanten barekin ataraten dituna aurten, parkatu, aurten 2020an urtarriak 13, hain zuzen ere, egon ginen beragaz, te bat hartzen eta sukaldatu asko, zeu zertxuan, jangendun beragaz, ordu niri nolabait, nire imaginazioagaz, atzera iten dodaz 40 urte eta akordatzen az, zelan izango zen momentu hori, Emilio Hernandoekin, Xabier Herreroekin, Martin Zabaletakin, Felipe Uriartekin, guztiekin hor, eta dinozu, zein ederra izango zen, hori, holako momentuetan bizitzeak, ordu niri Nepalek nolabait nire sentimenduek, nire sensazioak, barriro be bizirik nagoela sentiarazten nau, eta hemen behar dine jasotzen dut, gure herrien, gure egunerokotasunean, azkenean personak zer egiten gaitu, sentimendu bat eukitea, jakitea negarra egiten, jakitea gozea eukiten, sentidu beharra, sentidu behar izan hori oso garrantzitsua da, eta Nepalen gure sentimentuek hor dagoz beti. Aipatu dozuz aurreko espedizioak, oin 50 urtekoak, eta zure gogoeta bat da, gaur egun, tonton bat iten danean, espedizio bat tontorrea iristen danean, lorpen personal bezala hartzen da. Garai baten herri batek lortzen zauen. Hori baino gehiago da. Orduen gaur egun dagoen kirol eskaintzarekin eta evoluzio teknologikoakin eta bakotzan norberana egiten da hauen enean eta bar, nire ustez galera asko dago, eta lehen futbola eta 3-4 pertsonai nagusi egongo ziren, zukatzera bota orain 20-30 urte, ez dakit, jataz orain Atletik, Erreala, Ligak, Urtain Moselaria, gauz egitzi, baina ez egoen gaur egungo eskaintza gaur egun Euskal Herrian, kirolari mamitsu asko dago, urrezko dominak irabazi ditugu, adibidez Maialen Txorrautekin eta beste zenbait kirolariekin batera, eta dinozu, eskaintza hain zabala da, eta hain besteko aukera dago, normala dan alez, apurtxuetana zabaldu egin da, eta gaur egun azkenean prentza aldetik eta zabaltzen dugu albistegi guztiek futbolista batekin edo nik ez dinotena, txarto dagoenik ez, baina bere orrazkeragaitik edo janskeragaitik eta horre direz tendentziak markatzen dituzten, gauzak ez dekizenak inongo garrantzirik, oso gustora nago, ala da guzti bez, emakumean kirolean ikusten da aurrera pauso handia mondala, eta hori nire ustez polita da, baina atzean gelditu direz garai horiek, mendizaletasunari lotutako garai horiek. Eta mendian bertan aldatu inda garai bateko laguntasuna
berdinak izatea, danon arteko lan hori, orain beste... Dakiena benetan geusek eta horrela beti gertatu izan da hori, ez? Beti gizakia bere suntzitzaia da, espezirik eta txarrena da mundu horretakoa. Esan nire zuen arteko leia, Bai, baina leia hori beti existidu da, beti danik, ez? Beti danik, eta inoz ez daiten hausnarketa hori, ez? Eskilerak gora guazela, ez? Onduan dakazunari zapaldun gotzet, baina gero zara konsiente gero bueltan bera zatozenean agian zapaldu dotzezun horreri gurutzatuko zarela eskileratik bera, ez? Orduen ezkeztu merezi olako hori. Ni neu nahiko zabalan az horretan eta postuten az jenteak geusek eta erronkak gaindituten dauzenean eta mendiek igotzen dauzenean, baina bai dago leia hori askotan bizitzen dugune, ez? Baina lehiakortasuna nolabait ere ona da, gaur egungo joera edo tendentzia direz astebururo zenbat mendiko lasterketak dago zen eta bar, orduen pasau gara mendizaletasunaren romantizismo puntu horretatik, ez? Kirolago, ez? Deportibizazio baterako joera bat dago gaur egun, rojua, kronoa, nire markak teknikoki dinozu, jode, moten duguz marziano batzuk garela, eskalatzeko berdan beste tramankulo. Mendiko lasterketa baterako dagoz hasta tatuak egiten dotzuen, el perfila hemen, ez dakik ze gel, ez dakik zer, eta ez baldin badako zu hori, ez zoa zala honda, ez? Eta txirrindularitzakin bardina, eta bestarekin bardina, eta aurrera pasun teknologiko hori da kriston estanda, kontrola ezina dana, eta enbesteko informazio dago zaretan, dagoela kriston atzera pausua. Adibidez gaur egun, sare soziala dagoz, nik eske benetan. Eske nuk esan behar hau, baina eske gorrotatzen ditut, baina, karo, eske hortoi bizi zara eta idatzi beharra dekozu. Nik tonto bat sentitzen az, askotan olako bideoak egin ditutenean, zuzenekoak egin ditut praktikamente egunero, ja azkenak egingo ditut, azte honetan, porque ez naz sentitzen eroso, eta azkenean jenteak esaten dutzu, bueno, bai, ingo, nire kabu solan hartu eta kamaren aurrean eta ez ditut egin, ez ditut egingo, eta inoiz ez naute zer behartuten, gu gara presionatzen garenak eta bar, baina nago kokotaraino olako gauza eta hobeto egungo bazeren ondo dago, aldizkari barriak urtetea, teknologikoki aprobetsatuz, baliatuz, baina gauze politik atateko, baina momentuko albiste horiek, ez, kontsumitzaile batzu bihurtu gara, non bideo hau eta gero beste bat, eta zenbat eta oihartzun handiago auki, bizita gehiago auki, ez dakiz zer. Eta agian ez da politagoa paperezko aldizkariak irakurtzea, edo teknologikoki baita ere, ere natura saldu beharra dagoela argi dago, eta online jasotzea eta bar, eta arpidedun egitea, eta badagoz giusesko ederrak, ez? Baina nolabait niretzako egindan aldaketa azkenengo urteotan batipat, kriston saltua da eta askotan esaten da, ez? Itxi dezagun mundu hobeago bat gure semeantzat, ez? Eta segetik ez doguz egiten edo bihurtuten gure semeak pertsona hobeagoak, mundu hori ere hobea ezin dezan, ez? Orduan ez dakit, berba asko eta gauza askotaz eta filosofatu dezakegu asko, ez? Baina nire ustez azkenean gakoa dago norberangan, eta gakoa dago persona hobeagoak izan behar garela. Eta empatiakin ez izatea borde batzuk eta beti nahi dugu eta beti uste dugu ordaintzen dugulako eta ez dakiz zer orduen. Bizi behar gara lasai, persona honak izan, irriparre batekin bizi, ez baldin badeko irriparrerik, kaletik gurutzatzen duzu zaren auzokide horrekin agurtu, nahiz eta egin ez dakiz zer, atzean itzi gertatutako gauza guztiak eta atzera begitu, baina ikasteko aurrerantzean zelan jokatu. Ales, aldaketa honek guztia, koronavirusaren etorrera honek eragin duen egoera, ekar dezagena, usteot nahiko zabalitze egin dugula horretik, eta bukatu beharrean gaude, baina ezin dotzut azkenengo galdera batin gabe itxi. Zu harrapatu zintuen honek, esan dozu, berestetik etorri berritan. Hirugarren saiak ere izan zen, hirugarren aldiz ezinezkoa izan da. Ez dakit, horreri, zelan emontzasun bueltan, erreza izan dan, buelta hartu behar hori eta, oraingoan bezin da izan,
eta laugarren batean pentsaten zabizen, edo hori etorri behar bada etorriko da? Eski hori nori badinotzut, ez nago pentsatzen horretan. Nabil nire energia indardana bideratuten hori, liburu horretan eta filma horretan, eta gero nire egunerokotasunean, eta ez nabil pentsatzen horien kanpora begira, ez? Nahiko triste iruditen eta horri biltea, eske hau nahi dot, eta hau nahi dot, eta hau nahi dot, eta jente hiltzen da bilen einean, ez? Ez dakit, ez dekot hainbesteko dolotzik horretarako. Mila esker, Alex. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.